Bueno, iruditzen zait polita dela batzuetan igual gaitzesgarriak iruditzen zaizkigun hitzekin apropiatzea, ez? Eta uste dut bizitzan askotan egiten dugun zerbait dela eta horren aldarria egiten dugula eguneroko bizitzan. Hala ere, niri iruditzen zait guk señora sariketa sortu genuenean, guk ere gure artean elkarri señora deitzen genionean ez genuela modu irain, osea, irain moduan esaten, ez? Edo guretzako ez zela ba, klase altuko emakume bat, ez, ba, igual gure amonentzako, ba, neskameak izan diren gure amonentzako señora bat izan daitekeen hori, ez? Edo ez dela, ez dakit, Donostiko ez dakit ze auzotan, ez dakit ze etxetan bizi den pertsona bat, guretzako, bueno, señora izatea bada jarrera konkretu bat izatea bizitzaren aurrean, eta apur bat, bueno, ba, injustizien aurrean ere oldarkorra agertzen den señora mota hori, ez dakit Eroskiko kolan kolatzen zaizun señora mota hori, ez uste dut, señora kontzeptua batzuetan modu hertsiegian ulertzen dugula, ez, eramaten gaituelako iruditeria oso konkretu batzuetara, baina bueno, uste dut señora kontzeptua oso irekia dela, niri ere deitu izan didate señora, señorek, eta hori polita da, ez? Igual oso ondo ikusten ez duen señora batek esaten duenean, ai, déjale a esta señora pasar, utzi señora honi pasatzen, esaten duzu, jo, ba bai, bueno, ez? Uste dut, eta señora sariketaren bitartez ere ireki dela ikuspegi hori, eta esango nuke señora sariketan kantatzen duten, eta señora sariketaren inguruan gabiltzan guztiok daukagula señoratik zerbait, eta denok beharko genukeela eduki señoratik zerbait, ze iruditzen zait askotan eredu moduan hartzen ditugula gizon arrakastatsu zahar gehiegi, eta ahazten zaizkigula bestelako lanetan pertsona horiei lentejak prestatzen egon izan diren señora horiek guztiak. Eta bueno, beraientzako omenaldi bat ere bazen, izan ditugu gatazkak eta jendeak esan dizkigu gauzak eta ba igual gehiago ere gaztelaniatik datorrelako eta ez dakit zer. Baina bueno, egin dugu bidea, akaso berriz hasiko bagina, ba ez dakit hitz hori aukeratuko genuken edo ez, baina nik uste dut ja egin dugun bidearekin eta gu nahiko konforme gaudela kontzeptuarekin eta jarraituko dugula señora izendatzen.